Kaixo, nire izena Ane da eta 39 urte ditut. Jaiki orduko gosariak prestatu, etxea txukundu, seme-alabak jantzi eta etxetik ateratzen naiz. Goizeko 8etan sartzen naiz lanera. Ardura handiz bizi dut nire lana. Bazkaltzeko ordubete inguru eta arratsaldeko 6etan ateratzen naiz. Gure seme-alabak eskolatik jasotzeaz nire ama arduratzen da. Amona egoitza batean dago eta izapide guztien ardura nire gain dut. Udaletxera joan behar dut dokumentu batzuk aurkeztera, baina ixteko ordua daia eta ez dakit denbora emango didan. Erantzun, ardura denona da. Kontziliazio erantzukidea sustatuz lortuko dugu emakumeek etxeko nahi zaintzalanetan izaten duten karga guztion artean banatzea. Denok dugu etxeko lanak burutu, haurrak ezi, erosketak egin edo gure nagusiak zaintzeko ardura. Gizarte berdintzaleago eta justuago bat eraikiz. Enpresek ordutekin malguak, baimenak eta bestelako neurriak eskainiz kontziliazio aukerak errazteko ardura dute. Eta administrazioak bere ordutegiak eta zerbitzuak egokitzeko ardura, baita kontziliazio erantzukidea sustatzeko neurri eraginkorrak bultzatzea ere. Egin dezagun bat, erantzun, berdintasunean bizi, ardura denona da.